Bueno, egixe da ez gendule nahi genduen emaitze lortu, baina, nik uste txapelketa guzti kontuten hartute, oso esperientzia positibo izan dela, bai gutzeko, estafentzako eta teknikoentzako eta bai jokalarixentzako, gauza oso positibuk daukauzela eta hauzela txapelketa honetatik eta gure bartetik, hori ez, oso posik, indeko txapelketiaz, egixe da, azkeneko partidu honetan, horkarixe guaino gehi izen zela, eta irabazizkule, eta alde hortatik, ez dago bestik ez, gehi izen di, zorixon dut, eta gu, atzotik, azte buruko partidu hortan pentsetan. Talde oso gogorra ez, zeo zer, esan biherbanean burroz gaitxiko izango zen hori ez, talde oso gogorra, oso zaila da eure aukera gaitxi, gero eurek baloiaz nik uste urtin zierrobetzen jundizela eta iruko salida oso ondo itxetxue, lateralak, batez be lateralesku ixe altu jokatzen eta minasko itxen, aukerak ondo aprobetxetan, egixe da, baitxe balon paraguai etekin jaundixea da atatzen taldi dela, orduan, esango neban hori ez, talde modun igual, bihar mailako taldeik, o taldiena, edo talde modun hobetuen jokatzen da ez, bihar maila honetan egixe da, igual beste talde batzutan, izen geixako jokalarixek eta dauzela, baina nik uste dut, entrenatzaile, eta horrek entrenatzaile etxeko ondo itxen dugu, ez, talde modun nik uste, hori ez, taldeik importantien ala, o taldeik honen ala bigarren mailan, kontutan hartu hori ez, eta guzen danak, momentu oro, bai erasun eta bai defensan oso zentrautu dauzela euren lan hortan eta oso zaila da euren minitxi. Bai, argi daukau, ez? Geure euroi betxu bitzau, geuk irazi ez partiduk eta hori eitxe mau, ez da inoek eixa betxu bihar, ez? Orduan, beti bazten da, ez? Parti batzu galtze zuzenin, beti albora begira azteza, eta bestik zein dau, eta arek zein dau, eta horrengu zein dau, baina hori momentu baten amaitxu itzen da. Eta nik uste, gu gauzen momentu honetan hori dela, ez? Momentu pixkat zentretako geure buruan, geuk gauza gehitzeko, analiza hau, zer hobetu bihaun emaitza honetatik gertu goteko, eta nik uste, hoxen bihaule ez, gero egixe da, igande danetan, aurkari baten kontra jokatzea hule, eta aurkari xeperiazine daula, eta askotan ez dela erreza izaten ez, baina nik uste, inoiz baino geixa hori ez, dala garaixe, geure burun pentsetako, zentretako geure jokun, geure gauzetan, eta alik eta onduen azken hilabete hauin.